Aurten 1978ko San Ferminetan emandako gertaera fatidikoen 40. urteurrena beteko da. Hori dela eta hori oroitzeko proiektu ezberdinak eta ekintza ezberdinak antolatu dira urte honetan zehar, eta hoien artean pasa den astean Gogor diskoetxeak diska bat atera zuen inpunitateari stop deiturikoa. Horregatik gaur Mikel Morras Gogor diskoetxetik daukagu gurekin. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon, Ainhoa. Zer modu zaude? Ongi. Ongi. Bai. Bueno, pozik, ez, ateratako... Bai, da, proiektu oso polita eta hori aurrera ateratzeko eta erakusteko jendearik ez zer gertatu zen 78 urte horretan, hango San Ferminetan. Bai, hori, ze agian badaude, gogoratu edo existitzen ez ziren gazteak, oraingo gazteak, Bai. ezakitenek... Bai, gainera, diskoan talde gazte asko parte hartzen dute, eta hori ez zuten bizi eta bakarrik entzun zuten zer gertatu zen eta hori, eta harrigarria da pixka bat nola altxatu edo sofokaus talde gazte bezalakoak, hori nola bere ikerketak egin dituzte ere bai, eta abesti oso politak atera dituzte. Eta beraientzat, birgogoratu dezagun zer gertatu zen 78ko San Fermin horietan? Bueno, uztailaren 8an, karga polizial bate handia egon zen, zezen plazan eta gero kalean eta hola, eta Germán Rodríguez bala batez buruan hil egin zuten. Hori orain dela 40 urte. Bai, aurten beteko dira 40 urteak. Eta 40 urte hauetan zehar, hori ez dakien jendea egotea eta gainera hemengoa askotan, Iruñekoa, orain, batzutan ahaztu egin delako, baina ere leporatu egin da justizia ez dela egon, ez da? Bai, ez egon justizia eta oraindik ez da egon, eta jendea ez badaki oso ongi zer gertatu zen egun horretan, abesti hau entzuten, abesti hau guztiak entzuten, oso ongi aipatzen dute zer gertatu zen eta bakoitza bere ikuspuntutik, baina azkenean guztiak modu berdinean esaten dute guztia. Eta, hori da orduan helburu nagusia. Bai, eta hori, jendea jakin dezala zer gertatu zen egun horretan orain dela 40 urte. Eta ez errepikatzeko eta ere hori salatu egin behar dela, azkenean ez dela utzi behar hor... Bai, ezin dugula ahaztu zer gertatu zen egun horretan eta pixka bat borroka egin behar dugu eta jendea berriro buruan sartu zer gertatu zen egun horretan eta horregatik atera dugu diska hau. Eta nola sortu zen elkarlan hau? Patxi Gogor diskoetxekoa, Patxi Goñi, bururitu zitzaion, aurten betetzen zela 40. urte horrena, eta jarri zen kontaktuan San Fermin 78 gogoan kolektiboarekin, eta proposatu zien idei hau, eta oso ideiuna iruditu zitzaien beraioi ere, eta aurrera atera dugu, eta hemen dago diskoa, ja. Eta zen nolako taldeak hartzen dute parte? Hartzen dute parte, lehenengo aipatuko dut, 3 abesti zeudela ja aurretik grabatuak, direla Fermin Valentziaren abestia, La Chula Potra eta La Venganza de la Abuelaren abestia, eta beste 7 abestiak berriak egin dira disko honetan ateratzeko. Eta beste taldeak dira Altxatu, Leiotikan, Sofokaus, Balerdi, Street Views, Los del Rayo eta Iruña Soviet Band. Gero aipatuko ditugu pixka bat banan-bana. Baina hori, niretzat aipatzeko, Fermin Valentziaren abesti igual izan da ospetsuena, zeren urtero uztailaren 8an, Germanen estela daurrean, beti abesten du abesti hau momentu horretan, eta hori igual ezagutzen du jendea. Hori urtero egiten delako omenaldi bat, azkenean horretarako birgogoratzeko... Hori da. San Ferminetan, beti uztailaren 8an. Bai, hori egiten dute. Eta baita La Chula Potraren abestia baita bere disko batean ateratzen da eta oso gustora baita sartu du abestia disko honetan. Eta La Venganza de la Abuelaren abestia, El Drogasek egin zuen abesti hau gau horretan bertan 78 urtean bururitu zitzaion abestia hau egitea eta 20 urte eta gero ateratzuen La Venganza de la Abuela diskoarekin. Eta disko hori, abesti hori sartu dugu disko honetan ere bai. Eta beste abestiak, Altxaturena edo Leiotikan eta Sofokaus, niretzako Sofokaus taldearena asko gustatu zait, bere estiloa eta hola asko gustatzen zait ere bai, eta harritu nahu nola jendea ingaztea letra horiek ateratzen dute barrutik edo ez dakit nola ateratzen dute,
eta hori jendea ez badaki zer gertatu zen egun horretan abesti hauek entzuten, oso ongi etortzen zaio jendeari buruan sartzeko zer gertatu zen egun horretan. Eta izenburuak irakurrita ere, ez? Bai, Fermin Valentziarena da Ilarria, Altxaturena da kantu bat, La Txula Potra Germán, Leiotikan Zakurren dantza maderikatua, Sofokaus bala bat, Balerdi Aztezina da, La Venganza de la Abuelarena Zua, Street Views da 78, eta Los del Rayo, Los Hombres de Gris, eta Iruña Soviet Band, Bibertxo Germani. Baita aztu zait aipatzea, Los del Rayoren abestian kolaboratzen duela Patxi Beltz dela Los del Rayo taldearen lehenengo abeslaria Mallorcan bizi da orain eta etorri zen Iruñara abesti hau grabatzeko eta hori. Espreski horretarako. Bai, bisita egiteko ere bai, baina abesti hau egiteko bai. Eta, ekimena proposatu zenietenean nola erreakzionatu zuten? Oso ongi, idei izugarri ona iruditu zitzaien, eta aurrera atera dugu. Baita, taldei historia hau komentatzen zion Patxi momentuan, guztiak aurrera eta guztiak oso pozik jarri ziren lanean abestia lantzeko, eta horrelako disko politatera da. Azkenean, aipatu duzu abesti batzuk zaharrak direla, hor ikusten da gaia. Bai, baina gaia da berdin azkenean, ez? Adibidez, ez dakit ze urtean zeharatea zuen Fermin Valentzia abestia, baina izan liteke 40 urte, baino pixka bat gutxiago suposatzen dut. Eta, baita, adibidez, Balerdiren abestia, beraiek helduak dira eta momentu hori bizi izan zuten bere larruan, eta baita ikuspuntu hori pixka desberdina da, eta Altxatu edo Sofokaus talde gazteak entzun dute zer gertatu zen, eta baita bereiek daukaten letrak dira oso sakonak eta oso interesgarriak. Eta, generoaren aldetik? Bai, dago denetarik, lehenengo 3 abestiak dira alde batetik bestera doa, adibidez, Fermin Valentzia, gero Altxatu punk rock, eta gero La Txula Potra gehiago bere estiloan, eta hori, bakoitza bere estiloan, oso desberdinak, eta bukaeran bertsoa dago ere bai, Inigo Ibarrak egindako bertsoa, Iruña Soviet Band taldea, eta hori, estilo oso desberdinak, baina guztiak gai bereaz hitz egiten. Bai, amankomuneko horrekin, gauza horrekin. Eta gero, ere portada polita eta tristea. Bai, polita eta tristea, portada horrek Pedro Sesek egin zuen, disko honetarako egindako marrazkia, eta oso polita ateratzen da ere bai, baina hori da tristea ez ikusteko horrela. Bai, eta ere egin zuen espreski diskoarako. Bai, uste dut bai, ez behintzat, izango zuen aurretik zerbait antzeko egina, baina marrazki hau diskoarentarako da bakarrik. Eta nola izan da hori ekimena nola sortu zen? Aurtengo gauza izan da edo? Bai, pasaren urteko udazkenean edola bururitu zitzaion Patxiri diskoa hau egitea eta proposatu zuen eta negutik edola daramagu lanean diskoa bateratzeko taldeekin kontaktatuz eta talde guztiak oso gogotxo egin dute lana abesti hau egiteko, eta hori. Eta pasaden astean, kalera? Pasaden astean kaleratu zuen Gordisketxea disko hau, hori aurkezpena egon zen, prentsaurrekoa eta hori, eta ia talde guztietako musikariak etorri ziren aurkezpena egitera, eta hori. Baita aipatu behar, entzungai dagoela ja Spotifyn, aldira entzun abesti guztiak, eta single moduan YouTubeen dago Altxaturen abestia entzuteko. Eta baita, salgai dagoela ja, Iruñeko denda desberdinetan, Karrikiri, Katakrak, neukan hemendik, apunto da, Barrakuda disko dendan, Abarzuza eta Fenak eta Mediamar eta Estafetako La Casa del Libro dendan ere bai. Denbora gutxi pasada entzungai dagoenetik, baina zenolako erantzuna edo hasi zarete erantzunen bat jasotzen? Oraingoz oso gutxi, ez dut ezer entzun, baina ni suposatzen dut hori jendea
jakin nahi badu ongi zer gertatu zen egun horretan, pues 10 abesti hauek oso ongi aipatzen dute zer gertatu zen gau horretan. Eta, bueno, singela YouTubeen... Bai, Altxaturen abestia, kantu bat izeneko abestia, hori badago YouTubeen moldaketa txiki bat argazkiekin eta hola, eta bai, hori dago YouTubeen dago eta beste guztiak Spotifyn entzuteko aukera. Eta bestela diskoa erosi eta hor entzuten da asko sobeto ere bai. Eta guztiak gai berdinari buruz ari diren arren, bueno, generoaz aparte ere ezberdintasunak ikusten dira, ea nola tratatzen duten hori ikusten da talde bakoitzaren nortasuna? Bai, ikusten da, adibidez, Altxatu taldearena abestia zeukaten, baina letrak ibai, ia arratsalde batean buruditu zitzaion letra guztia, eta ni harrituta geratzen naiz zer daukan buruan mutil honek eta arratsalde batean horrelako letra bat nola bururutzen zaion. Ba, hori. Gogorra da entzuteko, bueno, azkenean atzean dagoena da aldarrikapen hori. Bai, 40 urte pasa izan dira, baina jendeak ez du ahaztu zer gertatu zen eta hori pixka bat horitzeko gertatu zena, disko hau daukagu hemen aurkezten. Bai, azkenean gogorra baina polita, azkenean helburua ona delako. Bai, helburua da ona eta bai, estiloak eta estilo desberdinak eta hori, pixka bat elkartzen guztiak, baina guztiak gai berari buruz direnez, nahiko txukun atera da eta abesti batetik bestera pasatzen zarenean, nabaritzen da estilo desberdin hori, baina gai berdina denez jarraitzen duzu buruan izaten denbora guztian gai berdina. Eta guztien artean koordinazioa emateko eta guzti hori nola antolatu zineten? Hori, gehien bat grabatu da Iruñeko estudioskan eta Patxi jarri zen kontaktuak talde desberdinekin eta hori, astean 3 edo 4 astetan talde guztiak estudiotik pasa joan ziren, lehenengo landu egin zuten asko bere lokaletan eta hola, eta gero estudian sartu eta grabatu eta diskoa atera gero. Eta taldeak hautatzerakoan, zen nolako irizpideak jarraitu dira? Bueno, jarraitu dugu Gorri inguruko taldeak gehien bat, lan egiten. Bai, normalean gu ditugun taldeak eta hola, Altxatu Leiotikan, Balerdi eta Los del Rayo, oso erreza izan da beraiei komentatzea historio hau eta oso gustora egin dute lana. Eta gero, adibidez, Iruñerriko beste bi talde, Street Views dela Navarreriako talde punk bat, gazteak, eta Iruña Sobien Band dela Inigo Ibarra bertsolaria, musikari azkorekin eta hola. Eta hori baita Sofokaus taldea, abesti oso polita egin dut ere bai beraiek. Eta hizkuntzaren aldetik, dira gehien bat euskeraz, baizik eta La Venganza de la Abuelarena da erderaz, eta La Chula Potrarena da erderaz, eta gero dauka baita ere zati bat euskeraz. Baina beste guztiak euskeraz dira. 10 kanta dira? 10 kanta, bai. Eta 10 talde? 10 talde desberdin, bai. Diska bar, zen nolako osaketa daukagu hemen liburutxoa, ez? Bai, liburutxoan dago letra guztiak eta estudioan egindako argazki batzuk ere bai. Eta, hor irakurtzen letra horiek buruan sartzen zaizu zer gertatu zen egun horretan eta gogoratzeko pixka bat zer gertatu zen. Eta orduan hori esan dugu Spotifyn entzun gai dagoela, YouTubeen abesti bat ere. Bai, eta dendetan salgai. Eta gero zuen webgunean ere informazioa. Bai, hori informazioa edo baita alduzu eskatu diskoa web horrian eta ordaindu hortikan eta etxera itzuliko etxeran emango dugu diskoa, korreos bidez edo la. Gordiskoetxearen webgunean. Bai, gordiskos.com. Hori bilatu diskoa, erosi eta 2 edo 3 egunetan diskoa etxean izango dute, nahi duenak.
Eta momentuz, lan handia izan da diska ateratzea eta guzti hori, eta ez dago kontzerturen bat programatuta edo... Oraingoz ez, gustatuko litzaiduguke kontzertu bat antolatzea 10 talde hauekin, baina oso zaila da 10 talde batera elkartzea, eta saiatuko gara, baina oraindik oso zaila da, eta ikusiko dugu San Ferminetan edola zerbait egin dezakegun. Bai, eta atera berria dagoela. Bai. Hori daramazte bat bakarrik, eta urtean zehar daukagu denbora zerbait egiteko. Primeran, Mikel. Bale, eskerrik asko. Bai, zuri, eta zuei guztiei hurrengora arte. Bale, mila esker. Venga, agur. Que tengan un poco de cuidado, que han tirado un bote justo debajo de nuestro área, cambio. Defender el área, cojones, y defenderlo ahí como sea. Vale, adelante, dar la vuelta a la plaza, preparar todas las muchachas y tirar con todas las energías. No os importe matar, adelante, cambio. Zaiak zortzi ditu, beroa, hiriburuzagiko plaza hortan, toreroak ez dira, izanen, zaebasten bakarran. Entierro berri bat astera doa, zezenik ez hemen, su artifizialak dira airean, gorpuak bilatzen. Grisak sartu dira, ezkia itzaltzen, txika gelditu egita, kantuak dituzte hiltzen. Entierro berri bat astera doa, zezenik ez hemen, su artifizialak dira airean, gorpuak bilatzen. Aurkitu zuten burua, estaliz gorriz zorua. Kantu bat bertan hil zuten San Fermin latzoietan, eta gaur zaitu kantuan gogoan. Berrogei urte luze dira, izkinak zikin irauten dutenean, hil zintuztenen maskara berak gaur egun jantzetenean. Entierro berri bat astera doa, zezenik ez hemen, su artifizialak dira airean, gorpuak bilatzen. Aurkitu zuten burua, estaliz gorriz zorua. Kantu bat bertan hil zuten San Fermin latzoietan, eta gauzaitu kantuan gogoan.